baino lehen, plazer bat izan da hainbeste urtetan zurekin tratatzea eta elkarrezketak egitea, eta bueno, eskerrik asko hemen. Astelenan, estenatoki ezin jodun tan gu hartzeagatik. Ba, eskerrik asko zuei. Ba, gizoztuk esan duzu bezala urte askotan. Hainbeste. Bai, ibiliga, eta dakizu bezala niretzako mundu oso oso poliki izan du da, eta mundu horren barrenen, ba, kazetariak, zuek ere bai, ez? Eta horien barrenen, zu ere bai noski. Jo, beti eskertzen da, euskal iztunak edukitzea. Eta zu bezain ondo, ja, nik beti esetan du, abelik bauka, balio du ministrorako, ba, ez tegit jendaz behar esan izun bauka zura itzerako erraztasuna. Ez, bueno, bai, bat esaten du, ez? Denetik entzuten duzu, ez? Entzuten duzu asko esaten du, oi, asko hitz egin, baina esan ez duzu ezer esaten batzuk esaten du, beste batzuk. Ba, bueno, batez ere nik uste euskal iztunek eskertzen dola euskara garbi izatea, ez? Pixko bat eta zorionez. Leitzalden nahiko euskara garbi da, bere gipuzkera hitz egiten da asko. Bai. Nik uste, baina bere tokek baditu, ez? Ba, jota berren joan eta olako esaten die, bere berezitasunek baditu, baina nik uste orokorren ez dela ni, ez? Baizik eta gure herriko leitzeko euskera nahiko garbie dela eta horregatiken txoko guztita iristen da bai. Iztun hona eta jatorra, zenba jende esan dizu, jo, abel, ze jatorra zera. Bueno, oire bai. Simpatikoa edo. Oire bai denetik, ez? Hemen dakizu bezala, ba, denetarako eritzik daude eta normala den bezala, batzuntzako simpatikoa izango za, beste batzuntzako ez, batzuntzako pertsona ona izango za, beste batzuntzako ez, bizi holaxe da. Igande honetan hartuko duzu retiroa, zenbat galtzatxuri dituzu nekan etxean? Ba, guantziken baditxot, guantziken esango banizu, dozen ardi bat edo baditxot, galtzatxurik. Normalen beti hausten dien bitxarten edo behintzat belaunetan urratu ondirik eta ezpaldin baduzu behintzat oikin ibiltzen za, eta guantziken baditxot gaina, ja pixko bat urratzen dienen kuadrilako ahi ematen dazkio. Hoi, esan behar zuen behar zuen bestekin, oain, zen behar zuen aiekin, San Ferminetako eta. Hoi da, San Ferminetako, leitzeko pestetan ere, beti ibiltzen ginen gatzabakeroak eta goien noski ba betikoa den blusa beltza, leitzeko pestetan, Santiburtzio pestetan, baina guain azkeneko urtetan ez dagi moda den edo guain dela urte asko alaz, baina denak galtzatxurik, kamisetatxuri eta blusa beltza, ez? Beraz, Abel, bai aldozu galtzatxuririk sobrante. Baina, Juan izango duzu, erriko jaietara, baina arte beti partidu izango zenun eta ezin izango zenun gozatu erriko jaiekin. Bai, kirolak niretzako mundun zoriontsu izan du naiz, horren beste urte pilotan jokatzeagatik, kirolean ibiltzeagatik eta txikitatik nahi nuna uzten, ez? Baina, bueno, gauze guzik bezala bere alde kako txartean txarrak ere baditxo, ez? Eta adibidez hori bat, ez? Leitzeko festetaz nik bagi esaten ebazo gutxi disfrutatu dut, ez? Gozatu dut, nire launekin ta. Baina juerga esaten dena ez dut askotan inez, izan du ditut herriko pesta asko, juergarik inez dutena, partidu ditu zolako hemen edoan. Eta hori askotan ikusten da kuadrilakoren bat ezkontzen denen, edolako zerbait eta kuadrilako argazkik eta atetzen dienen, normalen kuadrileko argazki beti juergan, edo despedida baten, edo besten izaten diez. Eta launek ez dio hartuko, baina ni hartzen naiz ez, argazki oso gutxitan nauni, eta hori da beti edo partidu izan du dutelako, edo bi urrengo unen partiduen eukelako, edo txapelketa baten erdin egolako eta entrenamentuen eukelako, eta bueno, kirolan gazi gozoak die ez, baina jartzen badozo balantza bat, dudik ez dau pena merezi izan dudula, gauz guzti horiek pena merezi izan dudula, kako txartean sakrifizio horrek pena merezi izan dudula. Igandean festa daukazure bai? Eta protagonista bai. Zuzera. Ez dakit, nola, ze espero duzu, nola zaude, ez dakit... Bueno, alde batetik urduri, elkarrizketa hau egiten nahi naizela eta hori esaten dizola emozioa sentitzen dut, ez? Bai, barren, bai, emozioa sentitzen dut. Zezuk esan bezala, oain azkeneko asteotan gelditu gabe ibiltzen za, ez pixko bat onera eta ara. Baina gauzu eguzi bezala gelditzen zanen pixko bat orduan hartzen za, ez? Eta, bueno, eta urrengo astea izango den ere partidu eta batez ere emozio asko, ez, barrenen. Ni bezala xenere lagun guzik
hau matxatu du, hau gustatzen zaio, nire kidek esan nahi dut, pilotarik. Eta, bueno, bukaera ematen eman behar dizunen, ez pentsa, zaile da, gorra da, baina aldi beren politxere bai, ez? Ikustea txikitako launek, zure kuadrilako launek, bizi guzireko dien den kuadrila, ez? Zure errikidek, ba, agurre zurekin, agurreko egunen zurekin hona duela, asko betetzen zaitzen momentu bat da. Zergatik orain? Zergatik 2016ko maiatzean? Edo ez, zergatik 2016koan, 2018koan, edo zergatik orain? Bueno, zergatik orain, batetik, 2018 urte ditut, 2019 urte ditera noa, eta ni ilusioz beteta aurkitzen naiz, eta indartsua aurkitzen naiz gaina. Nere gora berakin, baina indartsua aurkitzen naiz. Taia lehen urteko udan, ja bururi buelta batzuk eman azkion, ez? Bueno, hau aurrera die, niretzako oso politia izan du da, ibilbide guzti hau, eta pena merezi du bukaera politia izateare bai, ez? Eta, bueno, taia, hori pentsatu nun bezala xe, pentsatu nun ere bai, ostras, ideia hori burura etorri zaiten erako zerbait egatik enda, ez? Bai, ez, hori eta ez nint pentsatzen. Hori da, barrutik ateratzen, ahi ba, hau zen gatik enetorri zai burura, ez? Ba, bueno, barrutik atera zitzaidan zitzien zerbait ezelako, eta gero, ja momentu klabea pixko bat izan duzen, enpresak deitu ninduenean, ez? Enpresak deitu nindun, iraila urria zela uste dut, non esateko, ba, bueno, urte bete gehiago seitzeko asmoa zuela, kontratua luzatzeko, eta txapelketan ikusita ematen nintzen maila, txapelketan sartu behar nindutela. Eta hoi esan zitanen, orduan ikusi nun momentu egoki ezela, ez? Lehen esan bezala, momentu polit baten utzi nahi nun, eta ze momentu politiegoa, lehen mailako txapelketa bat jokatuz, orain momentu hontan lauterdi ez du jokatzen, eskuzbanaka ez du jokatzen, eta utzi dezaketan goi maila erik handiena binakako lehenengo mailako txapelketa jokatuz ustea zen, ez? Eta orduan zuzenean gaina esan nien enpresako hori, bueno, nik uste usteko momentu hause dela, binakako txapelketarako nerekin kontatzen duzue, eta batetik, nik lehenengo nere buruari egia zor diot, pilotazaleari bigarrenik eta pilotari ere bai noski, ez? Eta horrexegatik, pentsatzen nuen momentu on bat zela txapelketa jokatu eta ustea. Azkenen hiru aste do luzatu da, hiru aste bi, hiru aste luzatu da, ba, bueno, beti daudelako konpromisora bat edo beste, fronton bat edo beste, ba, bueno, ez delako errexea egun horretan agurra ematea, ez? Baina alaxi izan duda, txapelketa bukatu eta berehala ba, erretiroa hartu dut. Eta erabaki horregatik izan duda, beti esaten dena nahiago dut, pilotari dioten errespetoagatik, nik pilota utzi, pilotak ni utzi ba, nazala baina. Ba, inorek ezin godu esan, arrastak ebile zeanik, zelik ez da bago, ja. Bai, eta politxe da, eta azkenen, ba, bueno, urte bete gehiago, edo igual bi urte gehiago, eta maila bai. Ona ematen jarraitzen dozo, edo ez, ez dakit. Eta denbora pasatu ala, aukera horiek gero eta haundigoak di ez, ba, gainbera hori pixkenaka etortzeko. Oain dakidan bakarra da, oraina ez, eta orain momentu hon bat da, beraz, bueno, uz dezadan orain. Nolako izan dira azken aste hilabete hauek, ez da egite, omenaldi, toki guztan, berez, nola bizitzen dituzu, ez da egite? Bueno, politxe eta batez ere nik hitz esango nuke eskertu ez, oso eskertu ez, barrendik eskertu ez, urduritasunare bai, buruari buelta asko, kezka asko ere bai, ze azkenen agurra oso politxe da, baina agurrik politxena da frontonen ongi bai, eta jaurtzea, ez? Entrenatzen jarraitu behar duzu, berdin, noski. Eta agur bat itxen dizuenen oso politxe da, baina aldi beren zaude pentsatzen ere bai, orain pilotan jokatu behar dut eta ongi jokatu nahi dut, ez? Maila ona eman ez. Beraz, momentu hitz baten esan behar banu hori ez, eskertu, oso eskertu ez, azkenen pilota eskolari edo udaletxeren bateri edo adibidez Labriten ez, bai, Nafarroko gobernua, federazioa, agintarik, antzeuden, eta hoien hoiei ateatzea agur bat ematea, ba, kirolari bat asko betetzen duen momentu bat da. Nik esaten dut, pilotari maitatuena zara. Asko zuru nao, Euskal Herriko poblazioaren euneko pilotazaleen aldean euneko handi bat nerekin badatu egera. Sentitzen duzu hori? Oso, osea, berezik imaitetua zerela? Ni sentitzen dutena da, privilegiatu bat izan du naizela indotena itxeagatik, pilotan jokatzea,
eta nire lanbide honek eman baldin badit jende asko ezagutzeko aukera eta jende hori ezagututa matxatu esentitzea, niretzak hori da kirola dauken politena eta kirolari bat gehien betetzen duen momentue. Txapelak zoragarri die, ze horren atzetiken lan asko dau, ez? Baino pilotazale batek edo agur goxo bat ematea, hitz polit bat eukitzea, hori pertsonalki ibilbide baten bukaeran behintzat, kasi txapela bat baino gehiago baloratzen duzu, ez? Ze momentu oso polit da, eta batez ere errespeto hori, pilotazalek ez nereki baizik eta pilotari askokin erakutsi duen errespeto hori niretzako aipagarrie da, eta gero pilotazale bakoitzik ditu bere pilotari kutxuna, eta pilotari maitxatu ez, nolabait esatearen. Baina horren gainetiken, errespetu hori izatea niretzako daramadan gauzarik politena da. Baina zer gaitu ondoingo zenu, nahi beste jende maitxe zaituneako, zer gaitu ingo zuna, belek? Ez da hori ez da kasualidadea. Bueno, ez dakit ez, eske ez dakit esan, Imanol, kanpotik datorren zerbait da, eta ez naiz asko saiatu hortan hausnartzen ere ez. Bai esango dizotena, da, azkenen pilotari gala, irudi publikoa daukeula, eta, bueno, zuri saiatzen za esku bat botatzen, ez? Edo pilota eskola baten, edo zein Euskal Herriko edo zein herri txikitako txarla bat ematen, edo beti ere saiatu, pilotak eman dizona, bueltatzen, ez? Batez ere pilota munduungatik, eta hori, lehen esan bezala, niri pilota munduk asko eman dit, eta zor hori nola kitatzen dozu, bueno, saiatuz, batez ere, pilotari txikiei eta esku bat botatzen, ez? Ez genek zure kasuan, gozak erroi bat, pilotariak arrastonetatik ona jokatzen du. Baina, zuko zua erroi hau izan duzu beti, hortik kanpora ere pilotari izan badala, zinet, pilotalekutik kanpore, argazkiak, kasuin, bestearekin, umeak, pelota eskola, zuko oso garri izan duzu hori, eta ez daukate kirolari barra pilotari guztiek hori, egin hori, eh? Bueno, nik uste gehienak baietz, nik uste gehienak argi daukeala, eta zuk esan duzun bezala, baino ez da pilotan bakarrik hori, ez? Guk azkenen gure lanetan kontratu bat sinatzen du, eta pilotan ere ala da, kirolen ere ala da, kontratu bat sinatzen duzu. Baina kirol hortatik kanpora edo esan edo kontratu hortatik kanpora mile gauze indezazkezo, ez? Eta kirolen zer esanik ez, mile gauze indezazkezo pilota promozionatzeko, eta batez ere pilota baino gehiago, gehiago kirolak ditun onurak banola bat adierazteko, ez? Eta batez ere behitik datozen generazio berriri hori arrori sartzeko nola bat, ez? Eta zuk esan duzu bezala, bai, nik uste pilotari gaurreun ez, ja, guan dela urte askotatiken irudi publiko bat daukeula, eta ez pilotari bakarrik, baizik eta futbolariak, eta bueno, eta oroar, kirol profesionalean bizi den, kirol horretatik bizi den ia jende guzi, ez? Eta beti zorionez daukeu aukera hori, ba, bueno, baldin bada gauza txiki bat ere, gizarterako onura baldin bada, ba saiatzen zaiken, ez? Eta nik uste hori gaur egun kirolari ez ni, kirolari guztik argi daukeula. Guk Berriako redakzioan zentzurretan, kantxatik kanpoko zure jardunan, oroitzapen oso politia daukagu. Egunkaria itxi zutenean, hainbat kirolari bilduen itxon, ba bueno, nolbaiteko komunikatu bat irakurtzeko eta babesa adierazteko. Eta zuk eman zenun, esanit, asko elkartu ziren, baina zu hartu zinen, zuk egiten zenun, zuk eman zenun ahotsa, ez dira nune errazak, zergatik, nola horitzen duzu, ez dakit, nola horitzen duzu guzti hori? Bai, bueno, batetik ni horrateratzen ez, bine horratzen beste pilotari gehiago ikusten ditot, ez azkenen hitza igual pilota mundutik edo kirol mundutik, kasu hortan nik hitzein nun, baina orokorrean kirol mundutik zetorren babes bat zen, ez? Eta nola bizi izan dudan? Bueno, Imanol, eske... Itxizu gutere unkaria, euskarazko unkari bakarra? Hori da, ez. Batez ere, ba horregatik, ez? Kanpotik ikusten denen, erderaz esaten dena, ez? Sentido komun, ez? Azkenean, injustizia baten aurrean, inork gutxik, ulertz, Euskal Herrin behintzat, esan nahi dut, ba, Gipuzko, Bizkaia, Araba, Nafarroa, eta Iparralde, dena, hemen biziganak inor gutxik ulertzen zuen, ideia politiko bat edo beste izan,
erabaki hue inor gutxi gulertu zuen. Nik esango nuke, bai alde bateko, aldeak ez dut jarri nahi, bineo, edozin ideologia politiko zinulare, nik uste hemen bizi den, gizarte honetan bizi den edonork gaitzetsi zuen erabaki bat izan duzela, ez da, orduan, ba, sentido komun esaten den hori aplikatuz, ba, nola, ez dozo babesa emanen edo hor honen, ez, eta azken finen gainera, beti, nik uste denok ugitzen gaitun puntu bat dela, ez, euskerare tarteko zegoen. Bai, ez ubitzatu euskararekin bai busti izan zara, ez nahi, eta sostereki busti izan zara. Bai, nire iritzi pertsonala da, bakutza bere ideia politikoa ditula noski, eta bakoitza defenda dezala bere ideia politikoa, dudari gabe. Baina gauze guzien gainetik, politika guzien gainetik, iduitzu zait beti ondu dela euskera adibidez, ez? Jo, nahi iduitzen zait euskaldun bezala, baguretzako naturala, bai, zan hilitzeko, naiz, zerbait naturala da, ez? Txiki-txiki-txatik nire lehen hitzek euskera zien, ez? Beti da nik bizi izan dudot euskeraz bizi naiz, eta bueno, eta alde hortatik, badaukun altxor bat dela, altxor bat da, ez, euskera, eta bueno, hori nola ez duzu saietuko babes bat ematen, edo behintzat, ba, bueno, aukera denen euskeraren alde, ba, pauso bat emanen, ez, ba, bueno, hori nik esaten du, baina edo zeinek esanen dizu, eta zorionez gaina, oan dela gutxi mai inguru bat izan dugu inun, horreri buruz, eta iduitzen zait, kate asko hautsi diela, gure lurralde hontan, eta eldudien generazioak asko ze naturaltasuna handiago hartzen duela euskera. Zoritxarrez bizi izan du urte askotan, non euskera, bai alde batetik eta bai bestetik ere, bai, nire ustez erabili izan du da, ba, oina, euskera zitzeik ema duzu ideologia politiko. Lerrokatu azaldea, bai. Urasoak euskaldunak izan, eta semek ez bado euskera zitzeiken, beste ideologia politiko badauk, eta ez, nik uste hor elduagoak izan behar dula, eta, bueno, eta jakin, ba, hoxe, euskera promozionatzen, eta nolabait nik esango nuke, eldudien generazio berrioik hori ja burun sartu edaukeala, eta etorkizun hona ikusten dio batez ere Nafarroan euskarari. Gero, jende zuek esaten da zuren inguruan, zubi perfektua zarela, ez da egite, tamna guztiek beren seme eta ala entzareko luketen zubi perfektua, ez da egite, askotan esan dizuten, edo? Ez, batez ere adarra jo ditu horrekin, asko, ez? Batez ere aldageletan adar gehien jo diaten gaietako bat izan du da, eta beti nahiko farre hindu, eta ze esango dizuz, ba, bueno. Zein jo dizu adar gehien aldagelan? Bueno, adar jotzeiek handina nik uste iru jobera. Iru jobera. Bai, Martinez de iru jobera adar jotzaia handia da, baina sorpresa asko eramaten die, inor gutxi espero duna, adibidez, sorpresa handi bat eraman dut, Daniel Elezkano, oso itxura serioa dauke eta ala da, bere kirolean eta kantxan, baina gero kriston humorea dauke, ez, eta bera bezala Jokin Etxan izan ere, bai, eta, bueno, batez ere horrekin, ba, bueno, farre asko indi, bai. Joan, aipatu duzu? Eztuz eta penarekin, azkenengo partiu bat ez joakatu izan abarekin? Bai, nola ez. Arantzaren bat edo beti esaten dara, igual azkenengo partiu bat joakatu izan abarekin, ez? Arantza bat bino gehiago baditxot. Adibidez? Bai, bueno, bat esan behar banu, generazio berri ontako pilotari batekin txapela irabaztera ez iristea edo final batera ez iristea pena eman dit, ez? Kasu, aurten Jokin Altunarekin edo lehen gurten Joseba Azkurdiakin, ez? Beste alde batetik, adibidez joanena, ez bukaera honetan Juan Txuriz ez ikustea pena eman dit, horrek ere nik uste ez neri, pilotazale guziri ez, eta beste arantza hon bat ere badauke, baina guainen nahi zoroitzen. Zer balantzeik ezu, zure karrera, gustora zoaz? Bai, oso gustora noa. Maite dudan hain dut, pilotan jokatzea, ekonomikoki hortatik bizitu naiz ere bai, profesional izan du naiz pilotan mundu honetan, zorionez horti bizitzeko aukera izan dut, eta gero momentu oso honak bizitu ditut, gorrak ere bai, zailek ere bai, baino kirolari baten ibilbidek ditun momentu dira ez, eta orokorrean nire ibilbidea bukatzea dinontan, oso positiboa eta oso pozitua mundu honetatik. Zertan gastatu zenun, lehen soldata, horietzen zen?
Jo, ba, ez dakit, badakitena da, ahorratzen ibili nitzela, kotxe bat erosteko, eta Peugeot 306 bat erosi nun. 306 berria? Bai, berri erosi nun, bai, berri erosi nun, eta bai, eta nik uste lehen ere lehendabiziko ahorroak edo diru soldatak hortan gastatu nitula. Oso ondo helduko zinean esan izan bazen, amari eman zen nio. Amari eman nion dena. Ez, amari nion. Bueno, amari ez nion eskatzen behitzat. Ze bat kilometro ingo zen nion zuk? Asko, kilometro. Kalkulatu duzu? Kalkulatu... Eretzi urte profesionaletan, eretzi mesortzi? Ez dakit, dakitena da, eskuz banaka jokatzen un bitiarten, ze eskuz banaka jokatzen duzunen gehiago mitzen za. Entrenamentuk, bueno, lesio txikik ere gehiago izaten dituzo, eta orduan kalkulatzen ditun 40-45 mila kilometro urten sartzen ditula, eta guain ibiliko naiz 35 mila inguru hortan. Beraz, ba, bueno, kalkulak ateraz orain dela eskuz banaka jokatzez orain dela 2014 utzi nun okerrezpan hau, dela 2-3 urte guain txinen ditu. 15 urte 40 mila urtean, Ba hori, bai asko. Asko, asko. Bai. Igual izango da okerrena, ez? Bai, azkenen pisu egiten da, pisu egiten da kilometro asko sartzea, baina, bueno, tako berri jartzeare baita hori beti pisutsu izaten da ere bai, ez? Batez ere tako asko jartzen duen pilotarik eta tako berriak itxea eta hori pisutsu izaten da, baina beti esaten duena. Ibilbide honen pena merezido, azkenen urte askotan inen ginuken kako txarten gaitzea da, ez, kilometro asko sartzea eta takotan denbora asko, tako berriak egiten denbora asko pasatzea. Asko aldatu da, lehen jartzen zenun musika kotxean eta horren jartzen duzuna, ez dekaro, pilotariak enbeste kilometro egin da musika pila bat entzuten duzu, lehen zentzuten zenun, lehen asire, debutatu zenun? Nik uste gehien bat, ibilbidea zen itzenen, asko, ba, sutagar, barrika da, Halloween, Metallica, Def Leppard, Gary Moore, eta pixko bat, ba, heavy rock musika entzuten. Ez gogu zua, nahi bat ala heavy zaleare, ba? Nire bian nahi, nire bian nahi eko soso Megadeth, eta hor dena. Eta orain, Pablo Milanes, edo. Dire Straight. Benito Lertxun. Mikel Aboare bai, Benito Lertxun dire bai, denetik baino rockare entzuten dut, eh? Baina ikuste denetik, Despacito dorire bai, denetik pixko bat, bai, pupurri bat. Debutatu zenunean askotan entzungo zenun, jo, hemen Barriola dator, urte askotarako txapelduna daukagu. Nola barkatu? Barriolak debutatu zuenean, txapeldun izan zinen 2002an, eta jendeak esaten zuen, bai, urte askotarako txapelduna dago hemen. Entzun zenun edo? Bueno, neri zuzenki ez zitan esan hori, ez zitan nik behintzat ez nun inoiz entzun, baina egia da, hor generazio bat zegoan, batez ere Ruben Belokita Patxi dominatzen zuena, eta gero, ba, igual, beste generazio bat zetorren, Aimar Olaizola, Patxi Ruiz, ni hiru jo berandu xeago etorri zen, eta oinatzere bai, Xala eta hauek denak, eta igual pixko bat dinamika hori hautsizuna, generazio berri bat sartzeko, lehenengo igual ni izan du nintzen, ez? Lautere dine ugirira bat zenion, gero Ruben Belokiri eskuz banaka, eta bueno, eta gero pilotaria hundik atazien, Aimar, Patxi Ruiz, eta iru jota ordenak esan dizotena. Eta bueno, batez ere izan duzen freskura, ez? Igual pixko bat pilota mundurako. Batetik, jende gaztea joaten zen, frontonera, baina egia da, labe aldi gazte bat etortzekin, jende gazteago etortzen zen lagoan diken, gaina finala uste baino erresago irabazi nion Ruben Belokiri, eta igual kanpotik irudipen hori eman entzun, ez? Baina kirolean deus ez dago erresa, eta hurrengo urtetan gero Aimar atera zen, Urti Gutxire, Patxi Ruiz atera zen, beste pilotari batzuk atera zien, eta nik ere hurrengo urte hortan ere presio hori eramatea zaila intzitzen. Hori zen horrengo balderazik, ez dago nahi izan zen, 2002an horztuko nartu zenun, presioarekin, zure burua asko ustutzen zenula, gaizki pasa zenula, nola bitzen duzu orain eta nola superatu zenun, ez dakit, bai dirudi, beste modu batera hartzen ikasi zenula, ez edo, kostatu zitzaizun? Bai, kostatu zitzien, ze azkenen kirole nola gapixko bat, ez, eta gero etorri zitzien momentu bat, non zirudien irabaztea, ez dut inongo arrokerin esaten, ez, baina irabaztea bat zirudien obligazio bat zela, edo, bueno, irabazi beharra nuela, eta galtzen bat nuen, ba, frakaso bat zela, ez? Ondamendia galtzen. Ondamendia zela, ez? Ze gertatu zaio neri, edo bat edo beste, ez? Eta hori eramatxinak itxea,
Ba, erresa, ez da. Eta nik, ez da erresa, eta nik uste denboraldi baten ez nula jakin izan erabaki. Denboraldi luze bat, osea, hilabeteak itzetera, eh? Etzien miro, azte izan izan zen urte pasa, bai. Emaitzek esaten dute, ez nire lesio agerikori gabe, bai. Amaitza txarrak, txapelketan presioa, ez zen zure rendimendu ematen. Hori da. Bai, bai, bazuk esan duzuna, nik. Eta nola bat zenion buelta, ez da egite... Zorriotxoago izango zinera buelta bat zenion, seguro, betzat, pelotak gehiago. Horritzen aizena da, eskuzbanakako txapela irabazi, eta gero urren urten, lauterdiko finalere iritsi nintzen, binakako finalera, finalerdietan oita bita, oita bat galdu ginen. Imanolekin. Eta gero eskuzbanakako urte horretan hirugarren ligaxka bat laueko finalerditako ligaxka batean hirugarren gelditu nintzen, ez? Beraz urte oso txarratzen izan du. Baino aurreko ikusita ematen du, jo, ba, txapelik ez du irabazi, ez? Baina bueno, baino orgoien handu nintzen, ez? Eta horren ondoren nik uste okerrago pasatu nula. Eskuetatik era arazoak izan du nitun, bai. Ezin buelta emanez. Eta nola galentzen den hori, ba, eguneroko lan hainez, eta nik uste ez pilotan bakarrik. Baizik eta beste hainbat eta hainbat jende bezala bere bizin, ba, erori altxatu, erori altxatu, eta nik uste iristen dela momentu bat, non lurra jotzen dozon, ez? Eta behin ja lurra jotzen dozonen, bera goioateik ez dau, beraz, ba, gora joan behar dozo, ez? Azken finean nik uste, denetik ikasten dela eta kirola duen gauzi politena hori da, hori dela, bizi eskola bikaina dela. Anekdota ezaguna da zurea, zuko nartu da okazula, entrenamendu txarretxe baldin bazen un arratsaldean, gau ez juten zinela berriz ere entrenatzera, entrenamendurekin gustura zinelako gelditu, ez nire gau ez ere juten zinela frontera, hori ba, obsesioa, ez da egitutza den, obsesio baten reflejo argia da, ez nire, bai, berriz ere, egun berean, gauez... Nik uste bakoitzak gure pentsaera daukiula edo, gure pentsatzeko modu daukiula edo, gure izaera daukiula, ez? Eta izaera bakoitzak ditula gauze honak eta gauze txarrak. Eta nire izaera onerako eta txarrerako hola izan duda batzutan, ez? Punto obsesio bat izan dut pilotakin. Eta, baina bueno, beste batzutan pentsatzen dut ere bai, puntu obsesibo horregatiken ere bai, egondu naiz, izan liteke horregatiken egondu naiz dela horren beste urte pilotan ere bai, ez? Mm-hmm. Azken finen, irabazten dutenen oso pozik, beti olezen da, orain ere ala naiz, eta galtzen dutenen triste, ez? Nik uste guain pixko bat ikasten dozola, baina orain dela gutxira arte behintzat, hola, ez? Eta horrek bere alde honak eta bere alde txarrak ditu. Nik ez guain aipatu izoten bezala, bakoitze bere txipe dauke, nola baita esateren buru barrun, eta nik ere puntu obsesibo txiki hori izan du nun, ez? Gauzek ez zitziz perfekzio, gauzek hobetu nahieko obsesio hori, ez? Eta gauz batzutan nire kalterako izan du da. Ba, adibidez, entrenamendu bat inta gustor ez panaiz gelditu gauen berriz joatea, nik uste horreko nura. Hore, honek ez daugela, ez daugela agi dago. Bai. Askotan erori esan duzu, aziriz kalkuluak egiten, dibuto eta horretik 9 hilabete eskuarekin, eskuko bakuntza egin zenunean 6 hilabete lehenbizi, gero beste 6, 12, belaunekoarekin, zure lesio guztia kontuan hartuta, niri gutxu urabera, irten zizkit, hiru urte eta piko lesionatuta. Bai, posible da, bai, bai. Hiru urte pasa, zinet, lesio eskumuturroarekin eba hiru labila bete, bai. Kalkuloak egin dela, kalkulo bizkor batean neri... Muturrakin sei. Neri ala urte ertzen zizkia, bai. Lesio gogor eman dizute zuri. Bai, lesio gogor eman ditea, ez? Eta izan dituzu bizpairu baina oso larria, zinet, behatzi amarri labete geldirik, belauna, eskua... Bai. Nik uste kirolari bat azkenen, eta pilotarik nire launek ere ukitu ditue lesioak, ez? Bino egia da, ba, bueno, batzutan, batzu egiseu ematen dila bestei baino, eta zuk esan duzu bezala, ni buruten dauketena gehien bat, txapelketa desente galdu dutela lesioen gatik. Ta batez ere, eskuzbanakako txapelketak, eta, buah, eskuzbanakako txapelketa galtzea bereziki beti min eman dit. Ze txikitatik gehiago sentitu naiz eskuzbanakako pilotari, binakako atzelari bezala baino, ez? Eta lauterdi bat edo eskuzbanakako bat jokatzea barrun min ematen zien, ez? Eta zuk esan duzuan bezala, bueno, pilotari guztik eukitu ditu lesioak, baina bai egia da, nire karreran behintzat, nire ibilbiden behintzat, bi momentu zail izan duzila lesioekin, ez? Bat eskuko ebakuntza izan duzen. Fibrosiarekin eta... Fibrosiarekin non espero ginen emaitzarik etzun izan, rekaida desente izan du nitun, eta beste bat belauneko izan duzen, ez? Belauneko ere gogorra izan zen, eh? Bai, zaila izan duzen, ze ebakuntza egin,
denbora desentu nintzen sukarrakin, eta zer dut, ba, pasako da, medikuek ere, bueno, ebakuntzen zien medikuek ere, bueno, lasai eta ugartu ginen erako ja sepsis hasiera bat neuken, ez, ja zabaltzen hasia, eta berriro ebakuntza egin, gero hortikan hilabete batzutera berriro, eta bi momentu horietan bai ikusi nula nire etorkizune kolokan, pixko bat, ez? Ez nekila pixko bat ez, desente kolokan ikusi nula, eta bueno, eta ez nek, hoi momentu zailek die. Ze azkenen gehien gustatzen zaizona pilotan jokatzea dela, eta ikusi lesio bat normal joan berrean, aurrera joan berrean, atzeraka doa, eta erderaz esaten den bezala kontratiempo asko, eta horietara modlatzea, ba ez da erresa izaten ez, baina argi dauketen are bai da, lesioek ere, lehen esan bezala, kirola bizi eskola bikaine da, eta lesioek ere asko erakutsi didate, ez. Batez ere, nik esango nuke, ongi zaudenean, osasunez ongi zaudenean, ba, benetan baloratzen duzu, baloratzen duzu, eta gero hortaz gainere bai, nik uste pertsona bat humanoago egiten dola pixko bat, ez. Nere kide bat, pilotariren bat, edo sufritzen baldin badau, ostras, zurire pixko bat ukatik. Ba, jende askoak esan dit, lesionatu ondiren aspeko pilotari asko ditu diezula. Bueno, tokatu zait deitu izana, baina hori orokorren itzen dut. Bai, abelek deitu dit, no sei, ez da, abelek deitu nahu eta... Orokorren pilotari guzik itzen dut, bai. Azkenen lehiakortasunan gainetik, ba, launega, bai. Eta ofizioko launega, eta horita nik uste hori pilotarik orokorren itzen duen gauze bat dela. Eta lehen esan dizuten bezala, ba asko ikasten dela, ez? Eta batez ere hori, ba, pixko bat ongi zaudenean baloratzea, eta gero, ba, bueno, aspektu humano hortan ere nik uste aurrera pauso bat ematen duzu. Baina, belauneko lesioa etzen unen mendiko segurren egin, Nola? Belauneko lesioa etzen unen mendiko segurren egin. Ez, hemen txe, hortxe inun, bai? Amara, hortxe etzen unen. Hortxe inun, eta beste gauz bat ere bai lesioek erakusten dutena netzako da, bizitza bat duela txampo mate bezala, ez? Kara bat eta kruz bat. Bai, bi aldea. Eta hori da. Bi alde bat dituela eta nahiztazu saiatu alde nobekin egiten gauzek eta ustez nahi dozun kontrolatu dena, biziontan dena ziteikela kontrolatu eta jakinga bezergatiken batzutan dena okerra ateratzen zaizu. Eta beste batzutan zehatzki jakinga bezergatik ba gauzek ongi ateratzen zaizkizu, ez? Eta nik uste hori onartzea ere lesioekin ikasten dozola. Zure ibilbideko beste ezaugarri jendeak asko gogoratzen duena edo gogoratuko duena galduriko finalak. galdu zen itun zazpi final jarraian, lehen biziko biak irabazi, horrengo zazpia galdu, batzuk gogorra, oso favorito irten da, oinatzen kontra, Augustoren kontra, zuzinen favorito, baziru diretzen ezin zen nula galdu, eta lare zazpi final jarraian galdu. Ez tekite, une batez zure buru ikusten pelotako pulidor bat bezala, ez? Bai, batez ere momentu zailek, ez? Bai, ez da. Jo, batzutan entzun izan dudot, ez? Bueno, jakin behar da ongi ezberdintzen kirol mundua eta zure bizitza pertsonala, ez? Eta arrazoi da, hori egia da, ez? Azkenen ikuste bizik arlo asko ditola, ez? Eta horien artean pilota, minozu final bat jokatzen dozonen Grazteko dira mundu guzin, zure bizin gertatu iteken gauzik okerrena momentu hortan final hori galtzea da, ez? Beraz, kolpea hundiera maten dozo. Eta zuko songizan bezala, niri iritsi zitzen momentu bat, pentsatzen una eske, hau ezinezkoa da final bat irabaztea, ez da momentu hori gehien bat iritsi zitzen ikuste oinatzen kontra finala galdu kontra, bai. Ez? Neretzako izan duzen nolabait telatu eiotzea, ez? Ze momentu horietan ez oinatzekin galdu nere herritar baten aurka galdu nulako, baizik eta eske ja ez nekin zer gehi oin, ez? Ja, zer gehiago zaindu behar dut, zer gehiago entrenatu behar dut. Garaiak da baino gehiago, oza, final horretara iritsi zinenean binak atena jokatuen ordu baino gehiago zuk ez duzu nioz jokatu. Eta garo, iristen zara finalea zure punturik ia honenean. Hori da. Eta galdu. Eta galdu. Eta gainea, oita bita hamaika galdu. Oita bita hamaika eta... Horritzen ez gainea, partidu erdirako itxotan egoala, ez? Itxo nindun, ni baino askoz gehiago izan duzen eta esaten un eske zer gehiago egin behar dut, ez? Ja, zaintzen nahi zena eta nahi ziristen, ez? Beraz, ba, bueno, pixko bat momentu zaila izan duzen niretzako, eta nola bat igual goi sapaia jo nuela.
Gero urte hortan, bueltare azkarren bai, dionez, nire bizitzako udarik onen izan zen. Onen lako bai. Baina txapelketa ez zen. Udako torneak die eta bere balorea badue. Baina txapelketa ezberdina da. Eta hori, ja, puntu bat bai iritsi zen, non pentsatzen nuen, jo, ega, ez dut beste txapelik irabaziko, do ez dakit, pentsatzen nuen. Jo, la urte lesionatu da, amair urte finalik irabazi gabe, gixajo bat ematen duzu, pera mantena ematen duzu, lastima ematen duzu. Penari bat ez, ze esate izot, oso ni biziontan zorion txu izan duen, pilota eskerrak eta bueno, eta eskerroneko hitze besteik ez diot kiroloneri. Ba, baina zurea bada superazio bilbide bat, esan nahi dut faktore guzti hauek, lesioa galdutako finalak, eta gare pozi bukatu duzu, eta zure azkengo finala bukatu irabazi intzenun, oza, bada superazio historio bada zurea. Zik, aziren goian bukatu duzu. Bai. Bueno, ez da superazio bide bat, eske nik uste kirolak hori dula politxe, ez? Kirolari bakoitzen bizitza azkena superazio ibilbide bat delako, ez? Eta batzuei zuk esan bezala, bueno, gogorrago ematen die lesioak, beste batzuei ezain gogor, baina denak saiatzen ga egunetik egunera hobeagoak izaten eta ibilbide hortan gure oztopoak, buruan ditugun oztopoak, oztopo fisikoak, oztopo teknikoak, gainditzen, ez? Azken finean, denok ditu beldurrak, eta kantxa barruan, kanpotik igual errexikusiko da, baina beldur asko daude eta duda asko daude, ez? Eta kirolen hori da, ez? Egunetik egunera, beldur horiek eta indar gutxiago izan dezaten, eta ausardiak eta beste doai batzuk, irabazi diezaioten, ez, beldurrari eta dudari. Erretiro hartzeko eta nontzen izbit, lesioen ondoren edo une txarren ondoren edo esan, bea, erretiro hartuko dut. Bi momentu... Pasazitzaizun bi horietan bai? Bai, lesioko bi momentuik bai. Bai, pasazitzaizun burutik gago? Bai, esanen dizot, eskutako... Une txarrenak horiek izango ziren, beti galdera tipikoa alako elkarrezetan une txarrenak, bi lesioiek. Bai, ze batean behintzat, eskuko ebakuntzain ondoren, gauza etzi joan ongi eta partidu bat jokatu kasi hilabete berriro etxean egin itzen, beste partidu bat jokatu berriro etxean ebakuntzark espero genuena nire eskutako minguzien sendabide izango zena etzen ongi aterazen, baina bere denbora beharko zuen edo ez dakit, ez? Baina, bueno, etorkizuna behintzat beltz ikusten nuen, ez? Gainera uda hartan enpresarekin ere bilera bat izan genuen, non, izan ginen, non... Eskatu zuten zure txosten bat, eskuarena... Ez, hori ondoren izan duzen, non enpresakin bilera euki hori uztaila zen, San Fermin ondorea zen, San Fermin uztaila bukaera zen, non itzen ginen, esan zidaten, haizu zure eskua ez da... Espero genuen bezala funtzionatzen ari, eta ikusten dugu, nolabait kontinuidade bat ez daukezo, ezin dozu aguantatu eskutatiken, gaina horitzen aiz oso ongi, 6-7 tantorako eskua puztu egiten zitzaiten, eta gero gaizki biltzen itzen, eta irudi hori ere pilotaren zakoretzen ona, ez? Azten itzen ongi, baina gero partio erdia baino lehenau eskutako minarekin ezinen, ez? Eta bilera hartan, etorkizunerako zerbait pentsatu beharko dugu, ez, horrela, ezin da. Eta adostu ginen, uda bukaera arte beste aukeratxo bat ematea, eta ber uda bukaera arteko hortan egoerari buelta ematen ginen, ez, bestela, utzi beharko zela pilota, ez, eta zorionez, uda hartan buelta eman ginen. Bilera ondu nintzen behin baino behiotan Fernando Arretxerekin, Mikel Unanuerekin, eskupeatzontan nituen arazoak, takoak nola jarri, eta bat eta beste, eta asmatu ingin nion, eta hortik aurrera egiesan eskutatik asko zobeki bilen. Zeiekin asmatu zen nun, zen izan zen klabea edo... Klabea izan duzen, eskutako ebankuntza hemen izan du nun, irek izidaten hau eta hau, eta hau eta hau. Eta gero hau altxatu zidaten hemengo fibrosi bat kentzeko. Baina hemen zikatriza gelditu zen, eta ikentzitzaiten asten itzenen puztu eta esku guzie puztu ikentzitzen. Orduan, lortu genuen Arretxekin eta Unanuerita galdetuz, hiru behatzal hauk lotu eta hau atzen uzten ginen. Esparadarrapukin eta atzen uzten ginen, orduan pilota jotzekoan, karo, hasieran kosta ikentzitzen, zintzinen, baina guain ere, hola jokatzen dut. Behatzal atzen dauketela, orduan,
lortzen ginuna zen pilotakin hemen honekin ez jotzea. Hori lortzen ginun, eta hori lortu ginunen, ba hortik aurrera asko zerrexago izan duzen. Enpresa ipatu duzu, zen moz izan da harremana enpresarekin? Izan dituzu zure honen, zure une honak, bai. Zure une txarrak, ose, jende hori itzen da jokatu zen Uminakako finala, behin urte beterako bakarrik renovatu zenun baldintza hobeak merezo zenitula, espero zenitulako, izan dituzu ere zure talkak, baina oro har, zenuz enpresarekin? Bueno, oro har ongi, nik esan behar banu nola izan duen gure harremana orokorrean ona esango nuke, eta guain ibilbide honen bukaeran beti nik uste enpresa guztikin bezala momentu onak eta txarrak bizi izan du ditotela, ez? Baina bino tonto izango nintzeke eskerritzak ezpanitu nire enpresangan eta aspengan eta baita asegartzerengan ere bai, ez? Azkenen bi enpresa horietan egondu naiz, Alti asegartze eta asperekin, eta ibilbide honen bukaeran ikuste momentu edela gauza guzien gainetik jartzeko, ez? Eta orokorrean harreman hona ukitu dut denakin, eta bukaera gainare bai ona ematen diot, ez? Ze, askotan egie da, batzuetan gertatzen diegoera batzuk non txok egiten dozon, ez? Ze balde batetik interes ekonomiko daude eta beste alde batetik interes, kirol interesak, ez? Zuk noski zure interes ekonomikoa ere behitzen diozu, bino lehentasuna beti ematen diozu pixko bat interes, kirol interesei, ez? Ez azkena zu nahi dozuna da, txapelak irabazi finaleta egotea, eta beste alde batetik jakin behar dozu eramaten pilota enpresa batean adibidez, normala den bezala, nik ez dut ezautu inongo enpresari dirua galtzeko sortu denik, bereiek dirua irabazi nahi due, eta askotan interes horiek batzutan talka egiten du, ez? Baina, pixko bat, lehen esatek ino bezala, sentido komun pixko bat baldin badozo, ba, nik uste gauzak ongi eraman daitezkela eta orokorren esan behar banu harreman hona ukitu dut. Nik uste jendeak gogoratuko zaitula hori, generazio berriaren lehen pelotaria zu izan zinela. Hogeita bat garren mendeko lehen pelotaria. Belarritakoen generazioko lehen bizikoa. Bueno, baina ez dut, behin eukitu belarritakoa, ez? Eta, egia da, 2000 garren urtetik hasieran lehen esan bezala, ez ni, generazio berri bat etorri zela, Patxi Ruiz, Aimar Olaizola, eta nik hiruik esaten dintxo, minio gehiago bat zinez, Otxandorena, Asier Olaizola ere beraz hartxegoa zen, baina nik esango nuke gure generazioko pilotari bat izan dudela, Xala, Gontzalez, eta Ogdenak, ez da bai, egia da igual, alde batetik Mikel Goñibera, noski. Mugitzen zunarekin. Mugitzen zunarekin, eta hori dena, ba, egi da, ornada berri bat etorri zela pilotarina, ez? Ornada berri hartako lehen txapelduna. Bai, igual bai, ez? Baina nik uste aldaketa hori gizarten ere bai etorri zela, ez? Ez zela pilota mundun bakarrik baizik eta gizarten zetorren aldaketa bat zela ere bai, eta gizarteko aldaketa hori isladatu zela pixko bat pilotan ere bai. Horain zer, Rabel? Ba, horain ez dakit, egi esan. Lehen aipatu ezela profesionalki, ekonomikoki pilotaz bizitu naiz, eta ez dut pilota mundun seituko profesionalki, esan nahi dut, eta beste lanen bat bilatuko dut, ez? Proposamen bat edo beste bat ditut, guen denboratxo bat hartuko dut horiek pentsatzeko, eta gero argi dauketena da profesionalki, ez? Baina edo agian suertatuko dela hemendik denbora batera profesionalki biziala izatea, eta gustatuko litziek ez, edo ez, ez dakit. Baina bai frontonakin eta pilotakin lotuta jarraituko dutela eta espero dut bizi guztie seitzea gaina ez. Frontoneko giroa gustatzen zait, hemen pozik otxe naiz gainea, eta pilota eskola bat ezpaldin bada, beste modu batera edo pilotarekin lotuta jarraituko dutela dudaik gabe ez. Kirol honek aberatsago edo ez, barrutik, esan nahi dut egin nau, eta asko zor dio. Baina pilotak ez zaitu lanetik atera. Zua jarraitu beharko duzu lanean, bizitzan normala egiteko. Hori dudik gabe ez. Lehen esaten una aberatsa barrutik egin. Baina pilotak ez zaitu lanetik atera. Enberetzi urte profesional, baina jarraitu beharko duzu lanean. Dudarik gabe gainera. Errentetatik bizitzeko adina. Hori da, ez ezin dozo egia da,
bueno, pilotatik bizi ahal izan, eta, bueno, koltson bat iten dozola esaten den bezala, ez, erderaz esaten den bezala, koltson bat indozola, baina ez ez. Nik berdin-berdin jarraitu beharko dut lanean, bizitza aurrera atera nahi badot, ez. Batzutan kanpotik igual irudipen ematen do askotan iruditzen zaineri, telebistan ateratzen den guztia, puf, ja dena jauja dela, ez, eta hori ez da hola. Pilotatik bizi guztia, pilotako ibilbide batetik, ez da gutxiagorik ere, ezin dozatea zure bizitzan, zure bizitzan zera maiteko bai, hori da, hori ezin ezkoa da. Zein goduzu pilotak eragotzi dizuna, egitek? Osa, eragotzi dizun gauzetatik zerbait egin goduzu, eboka zu zerbaitiko goa baina arte, zerbait bereziki? Jo, guain utzi behar duten ontan, ba gauz asko dauzke burun, ez? Guain arte inez ditotenak, eta adibidez, bat, txirrindula, bizikleta hartu eta guz, bai, gustatuko litzeke, ba, mendira idatea mountain bikeen lagunekin afari gehiago egitea edo gehiago bidaiatzea. Azken finean, gehien bat, asteburutan pilotangatik inezin izan du ditoten gauzek, ite ez, asteburua libre izan, eta bueno, nahi dutena itea, nire buruak edo nire barrutik ateratzen zaidana itea, ez, azkenen, pilotan zaudenen aste buru niko ez dozo partidue, bineo entrenatu inbar dozo. Eta orduan askotan zaude, bueno, larun bata da edo igandea da, bineo zure lasterkak inbar dituzo, zure gauzak inbar dituzo, preste hotxeko, ez? Eta hemendik aurrera, bueno, espero donero gorputza zaintzea, bineo beste modu batera. Osto, test batekin bukatuko dugu eta utzeko zaitugu libre. Lasai. Kontrario bat. Jo, eske bat ezin dut aukeratu. Ba, botara dituzunak, zinta badago. Irujo, Aimar, Oinatz, aurkari izugarri eta generazio berritik Beinarrez Usta atzelarien, bueno, atzelarik esango dazkizu. Ba, baina bota, beti aurrelariak. Hori da, beti aurrelariak. Baten bat badago benetan, zintzuna, jas, hau beti ondo nire kontra beti, ez du hartu nago. Ba, gehien bat igual generazio berrikoak, Beinarrez Usta adibidez. Beinarrez Usta... Ezkerra izate horrekin edo. Bai, eta gero gorra dela. Esan nahi dut oso lehiakorra da, eta... Beinarrez Usta, Zabaleta bera... Jo, beste pilotari bat ere bai, beti txikitxatiken asko gustatu zaitena adibidez... Aitor Elkoro izan dut, ez? Bai, gure etxen oso matxatu, Aitor. Eta gero aurkari, ba, Fernando Goñi bera... aurkari gorrak izan du dio beti, bai. Eta kide bat, zeinekin jokatu duzu bereziki gustora edo? Bueno, igual Juanekin. Juanekin, ez da, bai. Bai, Juanekin, ze azkenen Juan eta biok ere momentu txarrasko bizitu du, baina zorionez, kirolean beste arlota askotan bezala ego asko dau ere bai, eta askotan abilega, zer gauzek egon giztinen ateatzen errua besteari botatzea, ez? Eta momentu txarrak bizitu ditunen gehiago elkartu bat, hori kuriosoa izan du da, ez? Eta Juan, esango nuke. Pilotaleku bat? Pilotaleku bat? Labrit. Labrit. Bai. Bai, nagoztu nuna Estelena izango zen. Estelenak ere oso, jode, oso matxatu edot, bineo txikitatik jokatu izan duen frontona Labrit izan du da. Zerbait zorri oztu pilotari? Dena zorri oztu pilotari. Eta pilotak zuri? Ez errez. Ez dit zorre zer pilotari. Pakean zaude. Bai, nik berak ez dit deuse zorre eta nik berari dena zor diot. Partidu bat? Adibidez jarriko nuke, lehen gurten binakako txapelketan Aimar eta Urrutiko Entxean kontra irabazi ginen partidue Ezkurdiak eta nik. Ah, bera. Oso giro berezie onduzelako, irabazi ginen lako. Jodak izan duten? Labriten. Labriten. Eta pixko bat hori ez, aukeratuko nuke partidu oso politxe izan duzelako, gorra, politxe eta ongi jokatu eta, bueno, igual partidu iso aukeratuko nuke. Zein da zure bilideko unerik politxena? Lesio batetik atera eta txuriz sentitu nahi zen, txuriz jantzita berrizek antxan egon nahi zen eozin momentu, hori aukeratuko nukela. Pelota profesionalak daukan gauzarik onena eta pelota profesionalak daukan gauzarik txarrena, txarri baldin badauka. Dauken gauzik onena asko ikasten dela, bizi eskola bat dela, eta dauken
txarrena ba esango nuke zure inguruko jendekin eotxeko denbora kentzen dizola. Ba, lotua da plota. Bai, lotua dela, hori ez. De, ingurun dozon, matxe dozon jendekin eotxeko denbora kentzen dizola, eta horregatik oso importantea da inguruak ere zurekin pazientzia izan dezan eta ulermena izan dezan. Asko beratu diozu palmaresari? Bai, behitu diot, baino... Itxutu zaitu? Et, jo, palmaresa, nahi dut. Bai. Bai, nik uste lehen esan dizotena... Horren... Irabazteko nahie kirolan parte dela ere bai. Eta gustatu gehio do gutxio kirolariok egoa badaukio, ego asko daukio. Eta beti nahi du nik uste egoaren naturaltasun bat dela, naturaltasunak agutxa artean, beti gehio nahi dula. Pertsonek beti gehio nahi du, beti gehio nahi du. Eta gauza bat irabazita beste bat nahi duzu ez. Talde batetik hori ona da, baina, bueno, nio nik uste hankak lurren neuki behar dituzola ere bai, eta jakin pilotatik kanpora ere bizie badaula, eta azken finen oso garrantzitsu dela pilota, baina gauze garrantzitsua badaudela. Taberna batea sartu zea, eta jendea behira egitu zaizu. Nola bizizan duzu hori? Ez da egitu, ospetsu denitza edo, ezagun izate hori. Bueno, hoi batez ere hemen gertatzen da, Ba, Iruinen eta asko da, ez pentsa batzutan bai, eta bestetan, ez. Ja, ez. Oi, pero, pero todavía juegas? Ondo, ez, jendeak egin. Ez hori oso, jendeak ezautzea eta politxe da, eta zen ez osatea, ba txikiten askotan hori nahi izaten zinun ere, bai, ez? Oie, ikusten zinuzenean beste pilotari, jo, nino izpatia autografo bat sinatuko dut. Ba, bueno, egoera hortan zaudenen ere ongi da oroitzea txikitan hori gustatzen zitzizula ere, bai. Baina esan egizotena da, oso ongira maten dozu ze orokorren, eta hau pilota zalen doai bat dela, eta benetan esaten dut, ez neri pilotari guztioi beti hitzonak eskaintzen dazkio. Eta beti izaten da, beti batek esango duzu. Horren esan nahi dut, beti hitzonak eta animo hitzek dieta. Orduan, beti oso feeling ona dau alde hortatik, eta eskertzekoa. Baina zure gine autografoak zeskatzik zizute, amaren zat, eta ez, edo ez zara fase horretan sartu zara. Bueno, denetik. Bere amamaren pelotari favoritoa zara, eta alako gero tokatuko zizkizun. Ba, holako tokatzen die, ez, holako tokatzen die, eta... Ba, amaren. Egi da, generazio bakoitzek igual bere pilotazalea daukela ere bai, ez? Eta oain, oainko pilotari kikiri eta heldu dienari, Altuna, Igarria, oinatz veterano izanagatik, esango nuke oainiken oain furi-furi indaun pilotari bat dela ere bai, oinatz da hola, ez? Eta gu ikusten gatxuela, ba... Bueno, Nor da hori? Eta hori, eta... Egia da, ba, zale gehiago dituzola igual persona helduan arten edo nere generaziokoan arten, bai. Badago dopinik pilotan? Bueno, nik nerea esan dezaket eta nik nerea esan ikusi duzena da, inoiz ez naiz dopatu, 2011 arte dugundu nintzen batez ere eskuz banakako txapelketa eta 14 arte jokatu dut, 11 arte ondu nintzen finala jokatzen, eta beti final erdi eta final guzietan gure kontrola pasatzen ginuzen, eta beti ongi. Eta nire adiskiden gatik eskua jarriko nuke suan ez dagoela dopinik. Pilotari espazinaz izango zinen? Bueno, kirola asko gustatzen zait, eta beste kirolarin bat, beste kirolen bat gustatuko litzek eskubaloi asko gustatzen zait. Eta ezpan nintze pilotari, ba, segura askire, mendikin relazionatutako ofizioren baten egongo nitzake, ez, edo ala desioko nuke, adibidez mendiko guarda edo lako zerbait gustatuko litzaidake, bai. Azkenengo aia, seme edo alaba batek pilotari izan badu? Jo, ba, bestu inen dut, noski, eta hori nere gurasoengandik ikasi dut, ez? Nere aitak eta nere amak pilotarekiko ez didate txikitatik ez da kontsehu bat bera ere eman, bizitzarako bai, ez da kontsehu bat ere eman, ze beraik ikusten zuten barrutik ateratzen zitzaiten zerbait zela, eta niretzako pasio bat zela, esaten den bezala, ez.
Eta zer kontsejo eman barretzei oso zure seme bate pasioz bizitzen badao zerbait, ez? Esan nahi zo kontsejurik etziaten duten, bino beti hortzeuden, ez? Beti beren hurbiltasuna sentitu dut, ez? Ba, pelotariak gurasoa begitxo pelotari izateko, imposibila da bestela. Hori dudarik ezin, ez? Baina eskez pilotari izateko, bestelako ere bai gure aita eta gure ama berezik di, ez? Aita bat dau eta ama bat dau, ez? Beraz, berezik di eta esan nahi zotena da, isileko erderaz ez den bezala apoio hori ni beti eskertu diet nire gurasoi, eta espero dut etorkizunean nire alaba edo semek pilotari izan nahi baldin bado, ba hoxe, beti, eta ez pilotan gati bakarrik, beti nire laguntza izan dezan, baino beti askatasun emanez. Igandean, omenaldian, ingo dituzuk aurraskurik ikuslei. ez dien, aurreskurik ez. Dantzari ere bazen biltzen, bere garaia? Ba, bere garaien dantzari trikitixara iotzen, jatazai bertsoaten aitzera bakarria. Hori nizan manu, Euskaldunez 100%. Folklorikoena. Ez, bai, bono, dantza gustatzen zitzien eta... Baina unkituko zari gane. Bai, noski baietz. Ona da unkitzea. Zurekin nola irriparrez nau, adibidez, baina asteotan negarrasko indot. Bai. Oroitzapenekin? Bai, oroitzapenekin eta... Zergatik? Jo, ba, eski oroitzapen politxasko diez, eta... Bukara ontara iristeko, ba, lehen esan bezala, momentu honak eta txarrak denetik bizitzik jozu ez, eta batez ere oroitzapenak ere bai, ez? Oroitzentza... Ba, ze suerte izan duten honea ino ailetzeko, baina honea ailetu ezten jendetaz ere oroitzen, ez du bezin bestela anin eta honea ino ailetu ez dienak, eta die momentu batzuk nahi gabe, ba, zure familia oroitzen zena, zure lagunetaz oroitzen zena, bizitza guzti honetan txikitatik laundu dizuenak, dena eman dizuenak ezeren truke ez, beti launtzeko preste zeudenak eta bueltan ez zutenak deus espero ez, eta jende guztioitaz oroitzen za, eta normalen behintzat bakarreko isilen zaudenen, isiltasunen zaudenen oidenak etortzen zaizkizu burure, eta personalki asko unkitu naiz, bain parrezain naiz eta irrifatxoan ez, baina momentu unkigarrik die, eta bueno, eta ala bizi nahi ditu gaina. Nola zaitu ba jendea maitxeko? Bueno, a ver. Plazer handi bat izan da. Berdin. Urte asko elkarrezketak egiten eta zure batzetik. Izan zete zorion txu, izan da dela despedia politia, eta zurrundu gehiagi. Espero dut ezetz, eta seguro ezetz. Seguro hemendik ibiliko naizela, eta pilota ez da bakarrik eskupilota, pilota ez da bakarrik eskupilota profesionala, pilotaren esan nahi askoz ez abalagoa da, eta seguro beti frontonen ingurun ibiliko naizela, eta eskerrik asko zuri, Imanol, eta irakurle guztiei. Oso ondo.